Bueno, Eusko Ikaskuntza Patxi niretzako da adibeen kolektiboa pizteko eta kitzikatzeko gune behinena. Bai? Eta, bueno, kongresuak antolatzen ditugu, ibilbide luzea daukagu, eta bi helburu nagusirekin esango nuke, ez da, alde batetik ikerkuntza eta euskal kulturaren gaineko ezagutza sustatzeko, eta bestetik gure gizartearen etorkizuneko erronkei aurre egiteko ba, erantzunak eta proposamenak bideratzeko. Bai? Eta historikoki, bueno, ba, joango nintzateke pixka bat Eusko Ikaskuntzaren sorrerara, ez? 1918an egin zen Oñatin lehenbiziko kongresua, hain zuzen ere Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako aldundiek sustatuta eta bultzatuta, eta izan zen, bueno, mugarri bat izan zen Euskal Herriko historiaren, historia modernoan. Zergatik, ba, mugarri bat izan zen, Euskal gaien gaineko ikerkuntza edo azterketa maila zientifiko batera igozalako, edo eta aitortza hori egin zitzaiolako, ez? Eta horren ondorioz, erabaki zuten lehen aipatutako lau erakundeek, ba, lanketa horiek egingo lituzkeen erakunde bat eratzea eta sortzea. Eta hor sortzen da urtearen bukaeran Eusko Ikaskuntza. Oso ondo, bai, ideia bat garrantzitsua azpimarratu duzu, ez da, zientziarena, ez da, ikuspuntu zientifiko hori, eta hain zuzen ere, manik Eusko Ikaskuntza horrela definituko nuke, ez da, erakunde zientifiko kulturala. Eta hain zuzen ere, ba, bere ibilbide honetan, 1918. urtetik gaur egunera arte, ba, pauso asko eman dituenak, ez da? Gogo eta egiten euskal kulturaren inguruan, euskal hezkuntzaren inguruan, eta oro har, ba, Euskal Herriak deuzkan erronken inguruan. Eta hain zuzen ere, ba, erronka hauen inguruan, ba, kongresuak ere hainbat antolatu ditu, ez da? 18 kongresu izan dira, ba, jaio zenetik, eta 19. ospatuko dugu ba, aurten, 2024. Eta hain zuzen ere, ba, zergaitik, ez da, kongresuak antolatu. Nire ustez, kongresuak antolatu behar dira alde batetik, ba, Eusko Ikaskuntzak egiten dituen lanak gizarteratzea, horiek sozializatzea garrantzitsua delako. Gero gainera ere, ba, garrantzitsua da, ba, euskal herritarrentzat garrantzitsuak diren edo euskal herritarrek ardura euskal herritarrei ardura ematen dieten gaien inguruan gogoeta egitea, eta hain zuzen ere hori da nere ustez, ba, bere historian zehar Eusko Ikaskuntzak egin duena bere kongresu guztiekin, ezta, gogoeta bultzatu, gogoeta zientifiko bat bultzatu eta euskal gaien inguruko, ba, gogoeta bultzatu. Eta hori da hain zuzen ere kongresu honetan ere egingo duguna. Bueno, Eusko Ikaskuntza egokia da horrelako erronka bat irantzuteko benetan berea den eremu horretatik lan egiten duelako, ezta? Ikerkuntzatik abiatu, baina bueno, azterketak, lanketak, hausnarketak eta, bueno, askotarien arteko hizketaldiak sortzen ditu, batez ere hiru eremu aipatuko nituzke, ezta? Akademia batetik, erakundeak bestetik eta gizarte zibilaren arteko elkarrizketa irekiak. Beti ere kontutan hartuta, ezagutzaren eremu horretan gauden edo gabiltzan zer esana duten agente askotariko hoien arteko, ba, elkarlana sustatuz. Bueno, nire ustez, ba, zergaitik da egokia Eusko Ikaskuntza? Egokia da tradizio bat duelako. Bere historia begiratzen badugu, antolatu dituen 18 kongresu horietan, bueno, hor erakutsi du, ba, erronka garrantzitsuenen inguruan, etorkizunari lotutako gaien inguruan, badela nor bere iritziak emateko eta bere gogoeta egiteko. Orduan, bueno, hor nik esango nuke tradizio garrantzitsu bat dagoela ikuspuntu zientifikotik, ba, Euskal Herriko gaiak jorratzeko. Eta gero azpimarratu nahiko nuke ere, ba, Eusko Ikaskuntzak badaukala berea den egiteko modu bat. Guk jorrat
tuko ditugun gaiak kongresu honetan, eta baita historikoki ere Eusko Ikaskuntzak jorratu dituen gaiak jorratzeko egiteko modu bat behar da. Eta Eusko Ikaskuntzak hori badauka. Hain zuzen ere, zein da egiteko modu hori, bada lurraldetasuna kontuan hartuta, edo belaunaldi desberdinen arteko ikuspuntua kontutan hartuta, edo ba, genero ikuspegia, edo diaspora integratzea. Hau da, Eusko Ikaskuntzak badauka esperientzia eta badauka egiteko modu bat beharrezkoak direnak honelako gaiak jorratzeko. Bueno, mundua aldatzen ari da. Mundua, Europa eta noski Euskal Herria ere aldatzen ari da. Autore askok esaten dute transizio garai batean gaudela. Orduan, bueno, une egokia da etorkizunera begiratzeko, etorkizunean dauzkagun erronken inguruan gogoeta egiteko, ezta? Hainbat autorek esaten dute bigarren mundu gerraz geroztik gure artean adostu genituen akordioak, gure artean sortu genituen adostasunak aldatzen daudela. Orduan, bueno, hori horrela izanik, guk pentsatu egin behar dugu, ba, hainbat ikuspuntuetatik zer nahi dugun etorkizunari begira, ezta? Ikuspuntu sozioekonomikotik, edo ongizatearen ikuspuntutik, edo gure arteko harremanen ikuspuntutik, edo eta lurraldetasunaren ikuspuntutik. Zer nahi dugu etorkizunera begira? Bueno, ba, nik uste dut hortaz hitz egiteko momentu egokian gaudela, transizio momentu horretan gaudelako. Bai, argi dago beharrak pilpilan daudela eta bueno, herritarrok ezin dugula zain egon, gero eta gehiago zain egon, ez? Eta ba, bueno, akziorako nolabaiteko impulso bat sentitzen dela edo behar bat edo eskakizun bat baita ere, ez? Eta erronka horrei bueno, erantzun bat emateko, ba, irutzen zait baita ere gizartea osatzen dugun askotarikoen arteko elkarlanari esker edo elkarlan horren bidez egin behar dela lana. Eta bueno, ba, horrekin gure bilduko nuke pixka bat zuke aurreratutakoa. Hori da, adostasunen beharra, hain zuzen ere gure kongresuak planteatzen duena, ezta, herri itun baten beharra gure kohesioa hobeagotzeko, eta hori non oinarrituta, ba, elkartzen gaituen horretan oinarrituta. Bueno, kongresu hau gizarte osoari zuzentzen zaio. Guk gai hauen inguruan, ba, ardura duten guztiak edo gai hauen inguruan, ba, gogoeta egin nahi duten guztiak erakarri nahiko genituzke. Hasi akademia munduan dabiltzanetik, hau da, ba, irakasle eta ikerlarietatik, eta ba, gai hauen inguruan, ba, zerbait esateko dutenetara, ez da? Bueno, mundu guztiarentzako kongresu bat da, Eusko Ikaskuntzain zuzen ere gizarte zibileko erakunde bat da, eta gizarte zibila erakarri nahi dugu kongresua. Eta hortik, ba, bueno, gogo eta on bat egin, ba, herri itunen eta kohesioaren inguruan. Bai, bazkide izan, zein ez bazkide izan, ez? Eta nik ostera historiara pixka bat atzera ere egingo nuke, zeren eta Eusko Ikaskuntzaren lehenengo kongresura zeintzuk joan ziren, bueno, gogoratuko bagenu, joan ziren bai adituak eta arituak bai, baina batez ere joan ziren euskal gaientaz gehiago ezagutu nahi zutenak eta beren herria maite zutenak. Hola definitu zuten eta pila bat herritarrek parte hartu zuten. Beraz, nik hori bueno, gaurko egunera ere ekarriko nuke esateko, hau da, Eusko Ikaskuntzak azken 6 urte hauetan egin duen lana ezagutu nahi dutenek eta kongresu horretan bueno, ba, ausardiaz behintzat erronka berrietaz hitz egin edo proposamen berriak egingo ditugunak ezagutu nahi dituztenek, hoiek guztiek noski daukatela etortzeko aukera paregabea. Baina azpimarra eginda hori, beren herria eta beren kulturaz bueno, jakin mina dutenak eta herri mina duten hoiek ere ba hor lekua daukatela. Bueno, 19. kongresuari buruz hitz egiterakoan bi kontzeptu dira nire ustez garrantzitsuak, ezta? Da herri itunak eta kohesioa. Jendartearen eta lurraldearen kohesioa handitzeko herri itun bat behar dugu eta hain zuzen ere kongresuak egingo duena da, ba, herri itun
hori lortzeko, herri itun hori bideratzeko proposamenak egitea. Hori izango litzateke helburu garrantzitsuena, baina horretaz aparte beste batzuk ere badauzkagu, ezta? Ba, etorkizunari buruz hitz egitea, aurrean ditugun erronken inguruan gogoeta egitea, eta noski Eusko Ikaskuntzari begira, bueno, 2019-az geroztik Eusko Ikaskuntzaren baitan hainbat ikerketa egin dira, emaitzak hor ba, benetan aberatzak, interesgarriak eta benetan ere ba, erakusteko modukoak dira, eta hori ere egingo dugu kongresu honetan. Hor egin diren ikerketa horien emaitzak, ondorioak aurkeztuko ditugu Eusko Ikaskuntzaren kongresu honetan. Bueno, gero kongresuak nahi dugu izan da egin baita ere, Eusko Ikaskuntzaren baitan azken urte hauetan elkarlanean aritu diren erakunde ezberdin guzti horien topaleku izan da baita ere, eta beraien ahotsa eta ekarpenak ikus ditzaten kongresuan jasota daudela, eta ekarpen gehiago egiteko aukera ere badaukatela, ezta. Eta nik sartuko nuke baita ere beste puntu bat, eta da berrikuntza. Berrikuntza espero dugu, eta bueno, kako txartean berrikuntza eduki dagokinean, zuk aipatu duzun bezalaxe, baina baita formari dagokionen ere. Eta hemen parentesi txiki bat, keinu bat egin nahiko nizuke, zen eta badakigu sorpresa poli bat eramango degula aurtengo kongresu honetan, eta mugarri bat irekiko duena edo izango dana aurreko kongresuekiko. Izango da orain arteko kongresuen eredua apurtuko duen zerbait eramango dugu, ezin duguna oraingoz esan eta aurrerago komunikatuko dana, baina hori ere bada kongresu honekin lortu nahiko genukena, ez da, berrikuntza edukian eta baita ere formari dagokion ere bai. Eta ni bukatzeko aipatuko nuke partaidetza, lehen behin eta berriro aipatu duzu, partaidetza bai kongresura bertara joatea, baina baita ere ibilbide honetan guztian parte hartzeko aukera dago edozein momentutan eta edozein erakundetik datorrela ere partaidetza hori. Eta kongresua bertan ere parte hartzeko aukera izango dela, da kongresu irekia da gaurtik ba urriaren 4an itxiko den arte. Bai, parte hartzearena, ez da, garrantzitsua da, nik uste asko azpimarratu duzu, eta nik ere, ba hori azpimarratu nahiko nuke, hasieratik bai gaia aukeratzerakoan, bai programa erabatera, programari forma ematerakoan, parte hartzea bultzatu dugu, eta parte hartzea bultzatu nahi dugu baita kongresuan ere. Nik uste, bueno, Ana, hori oso ondo esan duzu, baina nik ere, ba, azpimarratu nahi nuen, hor lan bat dagoelako, jende askok parte hartu duelako, eta bueno, hori balioan jarri behar delako.